eta gaur gauean hemen dagoena azpimarra egiteko prest, Gaizka Aranguren, Eider Alkorta eta Jose Luis Lizundia, eta ekonomiari lupa jartzeko Joseba Barandiaran eta Adrian Zelaia asteartea da, azpimarra gehiago. Laura Mintegi, Gabon eta mila esker berriz ere azpimarrara etortzeagatik. Egin behar dena da. Non dago dirua? Dirua? Ikusten ari gara. Hemen dirutza joaten ari da defizita murriztera. Baina dirutza, eta hori da lehentasuna. Eta hemen bankui eman beharreko kopuru horiek horretan ez dago murrizketarik, alderantziz, gehitu eta gehitu egiten dira. Orduan egin behar dena da. Eta gero, beste gauza bat esango dizut, dirua dago esate baterako iruzur fiskalaren bidez joaten ari dena. Eta bakarrik hortik jaso daiteken diruarekin ziurtatu daiteke erkidego honetan behar izan guztiak zerbitzu sozialetan. Eta soberan. Eta gelditzen da inbertsiorako eta beste proiektu batzuk egiteko. Ze kopuruak hor daude, eta ezagutzen ditugu. Ez, baina, zuzen erantzuteko zuriari. Neurri zehatzak. Lehenengo eta behin, dagoen diru hori bideratu behar den lekura. Hau da, iruzur fiskalaren bidez, kanpora joan ordez, datorrela fiskalitatearen bidez, zerbitzu sozialetara eta inbertsiotara. Gero, momentu honetan, finanziazioa behar da. Eta lerro kreditizio bat zabaldu behar da enpresentzat eta familientzat. Diru hori egon badago, baina arriskoa dago privatizatzeko, Kutxabanken kasuan daukagu. Hor daude, 35.000 milioi euro. Eta horiek kutxak jaso izan dute, eta zati bat bideratu dute obra sozialerako. Galtzeko arriskoan dago hori. Hori ezin da utzi joaten. Hor, atzera egin behar da bankarizazio privatizazioaren prozesuan. Ezin da permititu hori privatizatzea. Eta gero beste hainbat neurri bihar banan garatuko dituenak. Edo zen kasutan, datorren urteko aurrekontuan 1.400 milioi euro gutxiago izango dira. Zuk uste duzu lehendakari bazila murrizketarik bat ere egin gabe egin ahal izango zenukela aurrera? Edo murrizketaren bat beharko litzateke? Edo lehentasunen bat? Nik badakit non murriztuko nukeen oso argi daukat, azpiegituretan. Zerbitzu sozialik eta etekin argirik ez daukaten azpiegitura batzuetan. Murriztuko nuke kuporen bidez ejertzitora eta erretetzera doan kopuruan. Baina ikusten dut, EAJak ez dakala asmorik horretan murrizteko, alderantziz, planteatu du ez bakarrik urtero hemendik ipintzen diren 500 milioak abiadura handiko trenerako, berak gainera esan du Espainiari dagokion diru kopurua aurreratzeko prestagoela. Adrian Zelaia, Gabon. Gabon. Diru kontuei lupa jarrita, ze azpimarratuko zenuke Laurak esandakoaren inguruen? Azpimarratu edo ze puntu... Hitz egin dauk batez be aurrekontu politikoetan, momentu honetan alderdi politikoen arteko eztabaida ekonomikoa horretan dagoelako batez be zentrauta. Kauza, kontzeptu interesgarri berri batzuk jarri dauza mai gainean nire ustez. Alde batetik gutxienekoak gastuen aldetiko gero. Gutxienekoak aipatzeko momentuan, zerbitzu sozialak eta inbertsioa, eta inbertsio produktiboa. Hori, ja berez oso kontzeptu importantia da. Beti alderrien artean hitz egiten da zerbitzu sozialetaz, aipatu zerbitzu sozialak eta inbertsioa. Hori oso importantia da. Gero, sarren aldetik zergen kontzeptua aipatu da, eta hori oso importantia da. Batez ben, momentu honetan, nik uste dut alderdi guztiek oso argi beharko lukien, zein da momentu honetan herri honentzat zerga bilketaren aldetik egon leiken karga egokia. Eta alde horretatik lortu leiken diru kopuru razonable edo logikoa momentu honetan. Horren arabera, etorreko da, zein gastuen aldetik jarraitu behar den estrategia. Iruzur fiskalaren aipatu da, aldaketa batzuk egin daitezke ala ez zergak igotzeko, ala ez igotzeko orduan. Kontu zibiliardak, politika horiek definitzeko orduan, politika hori neurri euneko unean ez dagoelako gure eskuetan.
Eta ontsa bertan ikusi zer gertatu da besarekin. Besa aldatu da Madrilin erabaki baten bitartez, eta eragina hemen ikerri da. Esan da, igual horre suposatuko dagoela, hemengo administrazioan, igual eguneko, igual 500 milioi, gutxi gora bera gehiago biltzea. Bueno, ikusiko dugu. Ze hor bai gertatu leike, hemen diseinu bat egitea sarreen aldetik edo gastoen aldetik, eta Madrilen hartzen diren erabakien arabera hori dana hankaz gora geretzea. Momentu honetan oso egoera diferentean gagozalako eta igual oso politika diferenteekin. Baina, bueno, edo zelan be, zergen aldetik aurrekusi leikena izan behar da hori argi eta garbi, gastuen ekiko politikak definitzeko marra bat. Aipatu dau, esan duenean dirua egon badagola, patu dago bankuikiko reskatea, hori zuzenki ez da gure kasua. Hau da, bestetan esan dugu moduan, gure banku sistema osasuntsua da, ez gara egon gehiagizko sorpetuta, eta orduan reskaterekiko arazoak ez dira izan gure arazoak. Gure bankuek, gure banku sistemak ez dau jaso reskateen dirurik. Baina bai Espainian, eta orduan hori indirektoki eta neurri baten ordaintzen ari gara, berak esan dugu moduan kupoaren bitartez. Hori da beste faktore bat, kupoarekin zer egin, ala zer ez egin, baina hori oso lotuta dago, zuk esan duzu moduan, salto politiko batekin gura duzu. Hori beste aldaketa politiko baten kontestuan kokatu beharko litzake. Eta azkenian aipatu dago oso kontzeptu berri bat oso importantea da azpiegiturena. Hor, egia da, hor 500 milioi dagoz, azpiegitura mozten ari dire estatu osoan, hemen ez da jarraitu politika hori, alderantziz, bat ez behar, behedroan handiko trenarekin, inbertsioan aldeko apostu bat egin da, eta horren inguruan hartzen den erabakia oso importante izan leike, jakiteko beste gastuetan moztu behar daen ala ez eta zenbat. Ez da, Gabon. Ez nik azpimarratuko nuke, lehengo asteko Urkulluren elkarrizketan, baino zehaztasun gehiago eman ditu, horrek atentzioa eman dit. Gai zehatzak atera dituelako, ez? Adrianek aipatu ditu, iruzur fiskala, Kutxabanken privatizazioa, eta, azpiegituretan gasto murriztea, nagusiki. Kontua da, lehendakari gaia bihurtuko dela, lehendakari gaietako bat bihurtuko da, 10.000 milioi euroko aurrekontu baten kakotxartean jabe, 110ko ekarpen gutxiago izango ditu erakunde horrek aldundietatik, eta gainera defizit muga bat izango du Madrilek ezarria. Hiru baldintza hoiei erantzuteko eman ditun zehaztapenak ez dira nahikoa. Esango nuke nik lehen aipatu dituan hiru gai hoietatik badago bat ez akaso biharko eztabaidan, baina etziko aurrekontuetan ziur agertuko den, eta nik uste dute Joseba Egibarrek plazaratu zuela, administrazioa mehetu beharra, eta batek pentsatuko du, izan daitekela foralitatearen gaineko eztabaida bat, beste batek pentsatuko du, marra gorriak gainditzea izango dela. Horri buruz ere ez du txintik esan, eta nik uste dut legegintzaldiko gaia izango dela. Zuekin hitz egin nahi dudan beste kontu bat, eta aurrera urrats bat egingo dugu, batez ere Gaizka, badakidalako bereziki jarraitu duzula, zerbera kasua. Bai, adioz, Nafarroko abertzalin konzeptu erabili dozue, nik uste dut kan defenditzeko ez zergatik abertzale izan behar. Nik uste dut Nafarroan jende asko dagoela oso azerre kanekin gertatu den guztiarekin, baita UPN, PPN, PSN, edo zein lurraldearen etorkizun sozial eta ekonomikoa oinarritzeko aurrezki kutxak funtsezko kontzeptu bat dira, eta hori Nafarroan galdu da bez. Eta nolabait gure gorerekin lotzeko, bai Kutxabanken kontzeptuetan aipatu dugu, eta nik uste dut aurrezki kutxen kontzeptua importantea da bai hori aurrekontuekin lotzea. Aurrekontuetan eta agertzen ari den oso kontzeptu importantea da. Etorkizun instituzionalarekin? Etorkizun aurrekontuen etorkizuna, epe motzera. Denek aipatzen ari dira fondo batekin behar dela. Enplegua sortzeko edo inbertsioetarako fondo bat. Confebask pasaden hastian esan zuen, fondori 5.000 milioikoa izan beharko litzakela gure enpresak aurrera atera ahal izateko. Hitz egiten ari garen dirutza ikaragarriaz. Zergatik da hori beharrezkoa. Neurri handi baten gure bankuek, gure banku sistema ez duelako egiten egin beharko lukena. Oso importantea da bankuak edo aurrezki kutxak implikatua egotia ala ez egotia egitura produktibarekin. Gure bankuek ez bada egiten egin behar dena. Edo inbertsioak hemendik kanpo
behar barik egiten badituzte, orduan askoz beharra handiago edukiko ditugu, batez behin momentu honetan oso beharrezkoak dire beste gauzetarako egin beharko dira, horretan, fondo horiek indartzeko. Nik uste hori importante. Bai, uste ez garela konturatzen autonomia erkidegoan Nafarroako kutxa desagertu egin dela, deuseztu egin dela edo ondoratu egin dutela. Hori da, kanpotik edo begiratzen badiogu gaiari hortaz ezakitu hartzen garen. Eta Adrianek dionarekin bat nator, aurrezki kutxei azkenean emango zaien egitura juridikoa edo estatusa definitzekotan gauden honetan, eta Europatik eta Espainiatik erabakiko den horretan, lehen eztabaidan ibili gara, eta nik puntu batean ez nator bat, iruditzen zait, bai CaixaBanken kasuan, eta bai Kutxabanken kasuan, da beste 3-4 erakunde daude Espainian egoera horretan, euren nolabait kudeak eta on xamarra izan den kutxekin, ezin dira gogorreiak izan, nire ustez. Hau da, kudeak eta modu bat egon da nolabait, bere kontrol politiko maila batekin, akaso maila hori jaitsi egingo da, eta bar, baina, perfil nolabait profesionalagoa nagusitu izan da erakunde horietan, ez? Xabier Irala bat esate baterako, edo Mario Fernández bat, enpresa hundietan, eta kudeaketan esperientzia duen jendea izan da, eta aldiz, Nafarroan esate baterako, komunitateko presidentea, bera zen kutxako presidente, edo Katalunia Kaixaren kasuan, Narcis Serra presidente orde oia, za? Haiu da, nik uste dut, beste eredu batzuk baliagarri izan direla krisi honetan orain arte, alde hortatik ez dut uste gehiegi aldatu beharko litzatekenik, euren etxeko lanak ondo egin dituzten erakunde horien ez. Igual, jendeak ulertzeko, zure komentarioen kontestua igual azaldu behar da pur bat gehiago. Ze oso lotuta dago momentu honetan Espainiako gobernua eta Brusela eta Europar Batasunen artean negoziatzen ari den arau berri bat aurrezki kutxentzat eta banku sistemarentzat. Eta batez be, principios bi horizonte ezberdinak planteatzen direlako aurrezki kutxentzat edo bankarizatutako kutxentzat. Bata, berriro ere aurrezki kutxen eredura bueltatzea eta bestea epe luzera, printzipioz gehiengoa bankuetan gehiengoa galtzea. Eta beraz, banku jarduraren kontrola galtzea. Eta horren inguruan dago eztabaida gogor bat, eta zuk egindako komentarioa kontestu horretan igual kokatzen zen. Eta hemen, behar bada jaurlaritzak eta diputazioak badute zer esana. Jakina. Jakina zen momentu honetan Kutxabanken kontrola euren eskuetan dago, klaro. Italiara joan nahi nuke une batez, 30 segunduko une batez frustrantea dela, badakit 30 segunduko unea, baina ara begiratu nahi nuke, eta arek izan dezakeen kutsadura efektuaz, eta berriro ere Espainiako erreskateaz, entzuten ari garenaz, zer nolako hausnarketa egin duzuen jakin nahi nuke, Adrian. Nik uste dut epe mutxeko mugimenduak egon direla, justo aste hauetan Italian gertatu dutakoaren aurrean. Principios, Berlusconiren alderdiaren konfiantza galdu dago Mario Montik, beraz, eta Berlusconi bera esan dago aurkeztuko dela berriro, zalantzetan geratu da Mario Montiren jarraipena, Mario Montik zeukan gorozu merkatu finanzieroen konfiantza, eta horren inguruan, hainbeste zurrumbi sortu da merkatu finanzieroan, balizko erreskateren inguruan, eta ikusiko dugu. Oso panorama diferente zabalduko da ziurazko Italian, ez dakigu oso nondik jongo da, ze momentu honetan hartzen ari diren jarrerak oso bereziak eta bitxiak dire. Oda, principios Berlusconi, principios eskumako alderdiak agertzen ari dira doiketa, murrizketen aurka, eta esker zentruko alderdiak, Mario Montiren politiken alde, orduan, oso gauza arroak etartzen dira, ikusiko dugu datorren hilabetean zelan kokatzen diren bakoitzaren posizioa. Sarri esaten dudan bezala begirik endu gabe. Endibi gauza esango nituzke, Europak, Euroguneak bizi duen krisia nagusiki politikoa da, ez ekonomikoa. Orduan, krisia politikoa da, eta hor konpondu beharko da konpontzekotan hori bat, eta bestea, tximeleta baten egalkadak bultzatu dezakela Espainia erreskatera. Hori bezain gertu dago, edozein unetan erreskatua eskatu behar izatea. Oraindik ere sarri esaten balin badute ere ez duela beharko erreskaterik Espainiako agintari. Biarretzi kontrakoa esan dezakete. Joseba Barandiaran eskerrik asko, Adrian Zelaia, mila esker.